Kaixo, gaur Space Pirate Trainerekin hasiko gara. Joku simplea baina divertigarria. Bueno, zailtasun arruntarekin ekingo diogu. Eta, bueno, ikus dezagun zer daukagun esku artean. Ikus dezakezuenez, bi arma nagusi dauzkagu, borra bat eta pistola bat. Borrak bi funtzionalitate dauzka, borra elektrikoa, latigoa edo ez antzeko zerbait bezala erabili daitekena, eta eskutu bezala. Ni jolasten nagoen tokian ezin naiz asko mugitu, orduan eskutuak garrantzi handia hartzen du. Bestela, norbera mugitzea ere oso interesgarria da, ze joku honetan bisorea dagoen tokia hartzen du pertsonaren kokaleku bezala, orduan saihestu daitezke tiroak mugituz eta bide batez kirol pixka bat eginez. Hori, hartuko dugu zailtasun arrunta, ez zaila ez erreza, eta hemen arma desberdinak probatuko ditugu. Pistolak 6 tiro mota dauzka, lehenengo probatu dudana Magnuma da, eta ez zait askori gustatzen, ze ez dauka Magnumaren sentsazioa niretzat, ez dakit, 3 edo 4 tiro jo behar dizkiozu bakoitzari banan-banan. Gero eskupeta hau dau, interesgarria dana, baina behar bada hurbil daudenerako hobeto, ez da. Nik hemen dana probatuko ditut, baina azkenean gero hiru erabiltzen ditut. Gero ikusi zuen beste bat zegoela tiro oso kargatua daukana, ezta? Baina horrela ezin daiteke ibili. Eta gero dauzkagu nik erabiltzen ditudan hirurak, ezta? Tiro azkar hori, lehergailua, zuk norberak detonatzen duena, eta eraso jarrai behar duen laser. Hau misilena, power up bat edo extra bat da, beraz ez da arma arrunten artekoa. Bukatu egiten da, ja bukatu zait. Eta ikusten duzu bezala, behitu hor dronari deitzea, drone espaziontzi horren laguntza daukat orain, eta lagundu egingo dit, zerak zuntzitzen. Eta orokorrean, gogoko dut jokua azkarra dalako, erraza dalako, ulertzeko, eta nahiz eta jadanik 2017ko izan, bisoreak ateratzen ditudan bakoitzean, ez da izen bat urtean behin, beti jokatzen dut bat edo behin edo birritan joko honetara, ezta? Eta, aipagarria da, simplea izan arren, sentsazio batzuk nahiko ondo pentsatu dauzkala, ezta? Adibidez, erasotzen gaituztenean eta tiro joko gaitzuenean denbora geldotu egiten da, orduan Matrixeko neo izatearen sentimentu baten antzekoa sortzen du, ezta? Geldotu egiten da, errestu egiten ditu, eta tira. Hemen adibidez, hartu dudan arma hau metraieta berezi bada, edo metraiadore indartsuago bat, baina batzuen ez da eraginkorra. Ez da leko ikusten zehazki non jotzen duen. Eta nik azkenean, arerio asko daudenean, hau egiten dut, ezta? Lehergailua erabiltzen dut, eta batera daudenean, ahalik eta gehien kolpe batez zuntzitzen saiatzen naiz. Hor ikusi duzuen bezala, eskutuaren bidez, beraien tiroak ere atzerantz bota eta beraien aurka erabili daitezke, baina hori oso gutxitan lortu dut. Lantzean behin horrelako arerio berezi badatorkigu, kasu honetan misilak jaurtitzen dizkigu, hor lehenengo kolpea jaso dut, eta beste bi baino zaizkit geratzen, ze badaude beste zailtasun mota batzuk, ezta, eta zailenean, asko zailagoa da, baina errazenean sendatu egin zaitezke, hemen ez, hemen 3 kolpe eta kalera. Eta, gogoko dut, jokoa bauka bere zailtasuna, mailaka eginda dago, eta hor ikusi dezakezunez espaziontzuterani laguntzera eta horrez gain badago zulobetz bat areriok erakartzen dituena, ezta? Gauzak errazteko. Eta esaten egon naizen bezala, gainditzen ditugun bost mailetako bakoitzean, gero has gaitezke hasieratik hasi ordez, has gaitezke 5. mailan, 10. 15. 35. Eta horrela erraztu egiten du, bintzete amaierara hel gaitezen, ezta? Baina, niretzat politena hasieratik hastea da, alizan ezkero, ikusteko nola doazen gehiago eta gehiago agertzen. Eta, joko hau gogoko dut, batez ere, simplea dalako,
lagun artean egon naizenen eta errealitate virtualeko bisoreak atera ditu danean, erakusteko edo probatzen usteko interesgarren eta iruditu zait, erreza delako ulertzeko oso arkadea da, ezta? Eta orduan, jendeak gustora hartzen du behintzat lehenengo probaldia. Ben ikusten duzuen bezala, hartutako power-upa behar bada garesti irtengo zait, ze ezin dut arma saldatu, suposatzen da metraieta edo ametraiadore oso indartsua dela, baina edo ez dakit erabiltzen edo ez da inona. Eta ez dakit, arazoa da askotan inguratzen zaituztenean eta tiroak leku desberdinetatik jasotzen hasten zarenean, ezta? Hor jo naute bigarren aldiz, eta ez dakit, hor akatu naute. Hau izan da, erakutsi nahi nizuen, besterik ez, eta hori. Audioa oso interesgarri iruditzen zait, oso martxosoa da, eta esan dudana behar bada, espazio gehiagoekin eta mugitzeko aukera gehiagoekin hobeto geratuko litzateke. Baina, hor dago.